Hamasei bikote dekoguz, hainbat kuadriletakoa, eta oso pozik gaudez ikusi aldugu hemen gure atzean, zenbat jende, zen posik eta zelan ari diren jolasten. Urtero modan. Hona etorri eta aia zein irtetzen den, sortea. Urtero etortzen gara pentakan jolastera, orain dela 2 urte bigarrena garatu ginen, eta urten sorte izan dugu eta... Bigarrenak berriro. Hola, pentanka hobeto ajearekin edo ajerik gabe? Niretzako erreza da nik ez dudalako alkoholik edaten, orduan nik beti ajerik barik. Hobeto aje barik, baina zoritxarrez ajerekin jolastu dugu. Eta bueno, bigarrenak geratu gira. Guztiak egon aldira hemen jolasten, amama, tite, gurasoak eta seme alabak ere guztiok batera jolasten.